agur Zeberio herria, agur lagunari, agur Osabaitiko da primo primari, agur Abade jauna, da Negarra bari, agur Aineta Llama, agur guzti hori. Berreskuratzeko jakin behar dugun ondik gatoz, eta norako nahi dugun, lana dakagun, eta aurrera jo behar dugun. Dikute ezer erregalatuko. Badakigu aurrera begira, berriro, estatu hori berreskuratzeko gaure eskuetan dagoela hori, gaure indarrean dago hori, gaure borrokan dago, eta gaure etorkizunarin jabe izatera bueltatu behar badugu, hori lortuko du benetan berriro geure estatua berreskuratzen badu.